Markinako bulegoa oso berezia da Caja Laboralien, azkenean orain dela urte asko, orain dela 60 urte izendatu zuten zuzendari bat emakumea, Maite Garzia. Orain pentsatzen baldin badugu gauza oso normala zela, ez zen normala, guztiz apurtzailea izen zen hori. Ondino kanpasetan jaku, igual nonoz etorten jaku lebezero bat, ikusten dauenien zuzendari modun dauela emakume bat, harritzen dela. Oin gauzak aldatu dira, aldatzen ari dira, gero eta gehiago gara ardura postuek hartzen ari garen emakumezkoak, eta hau geldizina da, hau ezin da parau, guk Laboralien dekogu lema bat, eta pentsetan dugu gauzak egin aldirela beste modu baten, eta errealitate bihurtzen ari gara. Bazkide guztietatik, 153 gara emakumeak, Kontseilu Errektorean eta Kontseilu Soziala parekidea da. Eta zuzendaritza kontseiluan 120koa da emakumeen ordezkaritza. Orduen, dekogun dinokan bidea, eiteko, falta jaku, baina horretarako gauz, bidea honean gauz, eta gure aletzoa ipinten ari gara hori aldatzeko.